hautxe dugu Sydneyko katedral katolikoa. Berez bazegoan badago beste bat, anglikanoa, britanikoen garaian, kolonialismoan garaian, hau kolonia britaniko izan duzen, eta esan genezake, haientzako handina importantena anglikanoa zela. Eta beste katedral hau, esan genezake, hola batez ere Irlandarrek egin zutela. Bertara etorritako Irlandarrek, katolikoak ziren, ez bakar Irlandarrak, bazuden baita ere inglesak eta eskoziarrak eta katolikoak zirenak, baina gehienak Irlandarrak ziren. Eta haikin zuen. Eta denborakin oso toki politian dau, ondoan parke ehar bat, Hyde Park eta daukela, eta katedral bikaina, bilakatu da denborakin, nahiko modernoa da, baino oso, esan genezake, gustu handikin egindakoa. Eta hoxe da gaurkoan ezagutzera eman egin zuekena. Katedral hau eraikitzen hasi ziren 19. mendean. Horreguntu zen Polding abizena zuen hartzapezpiku bat, eta bera jarri zuen aurreneko harria 1868 urtean. Aurretik beste liz bat egondu zen, baino errezen. Eta gero, esan genezake, pixkeka egin izan du dela. Orduan hasi zen, Poldingen ondorengo apezpikuak eman zuen lehenengo meza, baino pixkeka gauza asko egin zaizkio. Eta azkenekoak, dorreak bukatzeko egin ziren horratzak 2000 urtean eginak dira. Barrutik ere oso eliz dotorea da, katedralaren estiloa neogotikoa da, eta bidrierak izugarrizko balioa daukate. Gero baita ere, halako gurutz bide edar batzuk daude, pintatuk, eta hauxe izango ginuke, esan genezake, Sydneyko katedrala. Estiloa, esan dedan bezala, neogotikoa. Gauz asko daude, eta detaile asko. Eta esan bezala, bidrierek eta baita gurutz bideko estazioek balio handia daukate. Eta hemen Sydneyko katedralean badegu sorpresatxo bat. Gure San Francisco Xabierren reliki bat. Hemen agertzen da, hain zuzen ere bertako katolikoek egindako, ekarritako relikia dugu. Eta hemen gure San Franciscoren relikia. Hain zuzen ere Australiako zaindari izan da bizen. San Francis Xavier eta misioetako zaindaria. Hemen jartzen du nola ibilizan Indian, Malakan, Borneo, Japonen eta Santxuanen nola hiltzen. Eta orazio bat gure San Francisco Xavierri. Hain zuzen ere bain badago beste zaindari bat, monja bat baitago, santa bat bertakoa, St. Mary MacKillop, baina ordu arte San Francisco izan duzan Australiako zaindaria. Eta hementxe dago hemengo katedralean. Hauxe dugu St. Mary MacKillop. Hauxe da Australiako santa bakarra, St. Mary MacKillop. Berez jatorri eskoziarra zuena, baina bertako santa. Eta dena santaz betetako aldare bat. Organoa ere hor bistan da, oso organo ederra.
eta hauxe apezpikuaren egoitza. Once a jolly swagman camped by a billabong under the shade of a coolabah tree. He sang as he watched and waited till his billy boiled. You'll come a waltzing Matilda with me. Waltzing Matilda, waltzing Matilda. You'll come a waltzing Matilda with me. He sang as he watched and waited till his billy boiled. You'll come a waltzing Matilda with me. Down came a jumbuck to drink at the billabong. Up jumped the swagman and grabbed him with glee. He sang as he shoved that jumbuck in his tucker bag. You'll come a waltzing Matilda with me. Waltzing Matilda, waltzing Matilda. You'll come a waltzing Matilda with me. He sang as he shoved that jumbuck in his tucker bag. You'll come a waltzing Matilda with me. Up rode the squatter, mounted on his thoroughbred. Up rode the troopers, 1, 2, 3. With the jolly jumbuck that you got in your tucker bag, you'll come a waltzing Matilda with me. Waltzing Matilda, waltzing Matilda. You'll come a waltzing Matilda with me. With the jolly jumbuck that you got in your tucker bag, you'll come a waltzing, you scoundrel, with me. Up jumped the swagman, sprang into the billabong. You'll never take me alive, said he, and his ghost may be heard as you pass by that billabong. You'll come a waltzing Matilda with me.